Herriak 6 tona hondakin baino gehiago bildu zituen 2023 urtean, hondakin gaikako bilketaren aldeko apostuak izan duen eraginkortasuna argi ikusi duten 2023ko datuen azken azterketa. Aztertutakoa ehuneko 1,06 handitu dela aipatu dute Gernika Lumoko udaletxetik. Gernikarren birziklatzeko gogoa erakusten jarraitzen dutela aipatu dute Gernika Lumoko udaletxetik. Hala ziurtatzen du behintzat ingurumen sailak iazko hondakinen gaikako bilketari buruz emandako datuen arabera. Balantze horren arabera, etxeko eta merkataritzako hondakinen gaikako bilketa ehuneko 1,06 hasi da eta hondakinen sorreran 36.025 kilo gutxiago sortu dira. Kontuan izan behar da, aurreko ekitaldian 6.533.275 kilo izan zirela. 2023 urtean, udalak ontzi gehiago bildu zituela ere aipatu behar da. 343.272 kilo gehiago hain zuzen ere, eta 2022an berriz, 313.728 kilo izan zirela azpimarratu dute. Era berean, nabarmentzekoa dela adierazi dute, altzarien bilketak bera egin duela. 167.770 eta 222.840 kilo urrenez urren. Bestalde aipagarria dela aipatu dute, materia organikoen bilketan izandako jaitsiera 2022an 229.000 kilo izatetik 2023an 219.680 kilo izatera pasatu dira, hain zuzen ere. 2016an instalatutako bosgarren edukiontziaren erabilera sendotu egin dela azpimarratu dute. Hondakin berrerabilgarriak 2022 urtean 67.430 kilo eta 2023an 64.655 kilo izan direlako. Paperaren eta kartoiaren gaikako bilketak ere bera egin duela aipatu dute Gernika Lumoko udaletik. Duela 2 urte, 604.121 kilo izatetik, 575.420 kilo izatera igaro delako. Olio erabilia berreskuratzeari dagokionez, herritarrek 11.854 litro biltegiratu zituzten, hau da 2022 urtean baino 76 gehiago. Beirari dagokionez, bizilagunek 526.229 kilo gehiago utzi zituzten guztira, aurreko urtean baino 11.070 kilo gehiago hain zuzen ere. 525.159 kilo guztira. Jon Lejarragak ingurumeneko zinegotziak adierazi duenez, garbigunea eraginkortasunez kudeatzea gero eta erabakigarriagoa da. Hain zuzen ere, herriko hondakinak murrizteko beharra kontzientziatu beharra dagoela aipatu du. Hondakinak jatorrian bereiztea funtsezkoa dela esan du, dena tratamendu instalazioetara iritsiko dela eta material horren zatirik handiena berrerabili ahal izango dela ziurtatzeko.